etorri gara Global Summit Flotilla Gazara ekimenari babesa emateko. Nazioarteko ekimena da eta Euskal Herriko ordezkaritza bat ere badago. Ekimen honek dozenaka itsasontzi bilduko ditu Gazara iristeko, setioa hausteko, itsas korridore bat irekitzeko eta Palestinako herriari babesa adierazteko. Izugarria da ikustea zelako jendetza etorri den ontzidia agurtzera. Bildutik bat egin nahi dugu elkartasun mezu honekin. Palestinar herriaren auzia geure hazia ere bada. Bere etorkizuna azke erabakitzako borrokan ari diren herri guztien auzia da. Israelgo estatua zigorrik gabe jokatzen ari da eta herri palestinarraren aurkako genozidioa areagotzen jarraitzen du. Egoera okerrera doa. Egunero izugarrikeria telebistan daukagu. Milaka eta milaka pertsona erailduta. Nazioarteko komunitatea epelkeria etxingarriarekin jokatzen ari da, eta ez da gai izan Israelen politika kriminalak geldiarazteko. Gure ustez, testuinguru horretan beharrezkoa da ahalegin guztiak batzea genozidioa gelditzeko, eta horregatik horrelako mobilizazioez gain, beharrezkoa da Israelekiko harremanak guztiz berrikustea eta Europar Batasunak potentzia zionistarekin duen akordioa betetea. Genozidioaren aurrean, herri guztiak beren etorkizuna libre erabakitzeko duten eskubidea aldarrikatzen dugu. Genozidioaren aurrean, ezetz borobila Israelekin konplizea den edozein politikari. Genozidioaren aurrean, nazioarteko elkartasuna. Gizarte mobilizazioa. Genozidioaren aurrean, ozen eta erdi oihukatzen jarraituko dugu herri palestinarraren alde gaudela, ibaitik, itsasora, Palestina libre.